Arratsaldeon, mila esker gaur gurekin egoteagatik, baita ere pantailen beste aldean zaudeten hoi, Mintza Lagun Dialogos ekimenaren saio berri batean gaude, adimen artifiziala ezinegonaren aurrean deitzen da solasaldi hau, eta lehenik, eskertza hitz batzuk eman nahi ditut, lehenik eta bain gure gonbidatuei, gonbidapena onartzeagatik, baita ere Koldo Mitxelenako lantaldeari, Foru Aldundiko Kultura Departamentuari, Patxi Presari, Uxu Errazkini eta Arrot Perez de Anozitari. Gaur landuko dugun gai hau kalean dago, dudarik gabe, badira zenbait urte, modu bateko adimen artifizialak gure gizartean zabaldu direla, alde batetik aktiboki kontratatzen ditugu eta beste alde batetik pasiboki ditugun gailuetan ere txertatu egin dituzte, beraz diskurtsoan eta kalean eta prentsan eta egunerokoan hor dago. Nik ez dut gogoratzen, ez dakit azkenengo 2 urteetan, egun bakar batez adimen artifizial kontzeptua entzun ez dudanik, ez dakit onerako ala txarrerako. Eta hau gertatu da baita ere, ez dakit ezinegonaren gizartea daitu dezakegun hori ere, edatu edo orokortu egin denean, eta baita ere osasun mentalaren inguruko zenbait gaitz ere orokortu, eta gutxienez tabua hautsi eta horiei buruz ere hitz egiten hasi garenean, depresioaz edo antsietateaz ari naiz. Eta azken baten gaur hemen izango dugun hitzaldia da horri buruz hausnartzea edo nola erlazionatzen gara gu adimen artifizialarekin, hori litzateke agian galdera orokorra, eta bi aditu ditugu, bat gizarte zientzietatik datorrena eta bestea matematika eta konputazioaren mundutik, beraien artean elkarrekin lan egin dute pare bat proiektuetan, eta okerrez banago etorkizunean ere badute proiekturen bat mai gainean. Hor beste eskinean Eduardo Apodaca daukagu, filosofian lizentziatua eta soziologian doktoratua, gizarte psikologia sailean lan egiten du, eta ikertzaile ibilbidean 3 esparru jorratu ditu: boterearen eta legitimazioaren psikologia soziala, egungo gizarteko psikologizazio prozesuak eta euskal kasuan identitate linguistiko minorizatuen estatusa eta balioa. Eta aldiz, Uxue Mori, matematikan lizentziatua da eta ingenientzia informatikoan doktorea. Bertako EHUn informatika fakultateko konputazio zientzia eta adimen artifiziala saieko irakasleite eta ikerlaria da, eta adimen artifiziala graduko koordinatzailea. Bere ikerketa adimen artifizialiko ereduen diseinuan burutzen du, denboran zehar jasotako datuetatik informazio erabilgarria ateratzeko, eta iaz Gladys saria ere eman zitzaion. Niri ere datuak interesatzen zaizkit, eta beraz datu gutxi batzuk bildu ditut, pixka bat, zakite cherry picking edo deitzen zaion hori eginez, marko edo jokalekuaren delimitazioa egiteko, ez? Hizkuntza eredu handiei buruz hitz egingo dugu, hau da ChatGPT eta horrelako adimen artifizialez, eta jakin dezazuen ChatGPTek astean 900 milioi erabiltzaile izaten ditu, eta horiek egunero 2,5 bilioi kontsulta egiten dizkiote ChatGPTri. 900 milioi horietatik 170, 35 urte baino gutxiago dituzten pertsonak dira. Hori, eredu hauei dagoki honean ezinegonaren gizarte horretaz hitz egiten baldin badugu, estatu mailan 5 pertsonetatik batek bakardade ez hautatua sentitzen du. Euskadin datua txikiagoa da, hau da 20 horretatik 14 jaisten da. Halere, Euskadin
bakardade hori sentitzen duten guztien 30% gazteak dira. Beste datu bat, munduko osasun erakundearen arabera, globo guztian edo munduko populazioaren guztiaren 5% deprimitua dago. Eta azkeneko datua. Ze orain dela aste batzuk, prentsan gai hau landu egiten denez, noizbenka ere datuak ateratzen direnez, ikerketa hau ere agertu zen. Estatu mailan 17 eta 21 urte bitarteko 4 nesketatik batek chatbotak erabiltzen ditu, harrekin solastu eta horrelako erlazio edo intimitateak ere kontatzeko. Eta horrekin erlazionatu nahi dut, ikusteko gai hau ere kalean dagoela, lehengo astean, laser irratian, Russian Red artistari egin zitzaion elkarrizketa bat, eta bertan, berak depresio egoera bat bizi izan zuen orain dela 3-4 urte bira batean zegoela, eta orain onartzen du terapian dagoela, baina etekin handiena ChatGPT-rekin dituen elkarrizketez ateratzen duela edo. Hori ere, hausnartzekoa izango da, edo ez da izango, kasu bakoitza, izango da beharrekoa, baina honekin esan nahi dut, gaia mai gainean dagoela, badagoela gizartean erlazio konkretu bat edo konkretu batzuk adimen artifizialekin, eta horren inguruan, hau bezalako solasaldiak antolatzea hori buruz hausnartzeko, agian inoiz baino garrantzitsuagoa dela. Eta hau esan da, galdera batzuk prestatu ditut, nire ideia da zuen artean gehiago solastean nik esaten dudan ezer baino, baina uste, lehenengo galdera eta oso garrantzitsua dela ondo ulertzeko zertaz ari garen, dela zuri usue galdetzera zer den adimen artifizial bat, zenbat adimen artifizial mota dauden, agian hori gehiegi esatea da, edo zeintzuk diren nagusiak, eta zer berezitasun dauka dituzte, hori hizkuntz eredu handien modelo hauek, ez da? Adimen artifiziala definitzea ez da erresa, imaginatuko duten bezala, ze adimena bera definitzea ere, ez da bat ere erresa. Modu pixkat orokor batean, esan dezakegu adimen artifizialak direla sistema batzuk, saiatzen direla gizakiaren adimenarekin lotzen ditugun ezaugarriak imitatzen. Ezaugarri ezberdinak izan daitezkela, testuaren hitz egitea, komunikatzea, sormena, guk badaude ezaugarri batzuk adimenarekin lotzen ditugunak, eta adimen artifizial ezberdinak saiatzen dira ezaugarri horiek imitatzen. Horretarako, oinarritzen dira gehien bat datuetan, orduan egiten dutena da, datu sorta handietatik ikasi. Egiten dutena da, estadistikarekin pixka bat paralelismoa eginda, guk datu sorta handi batetikan media bat kalkulatzen dugun bezala, adimen artifizialak egiten du antzeko gauza bat, baina patroi askoz konplexuagoak biltzen ditu. Orduan, datu sorta handi baten ezaugarri orokorrak biltzen ditu eredu izeneko gauza batean, eta eredu horrek, hori ez, datu sorta hori deskribatzeko balio du, baina modu oso konplexuan deskribatzeko. Orduan, adimen artifizialak evoluzio handia izan du urtetan zehar, eta adimen artifizial mota ezberdin askotatik pasa da historian zehar, eta niri gustatzen zait, bi adimen artifizial mota ezberdintzea nolabait, bat egon dena gizartean urtetan zehar, eta gaur egun ere jarraitzen duena, direla nolabait sistema iragarleak deitzen direnak, ez? Sistema hauek egiten dutena da iragarri zerbait. Adibidez, medikuntzan asko erabiltzen dira diagnosiak egiteko. Orduan, hauen funtzionamendua da, adimen artifizial guztietan bezala, datu sorta asko ikusten dituzte, izan daitezkenak radiografiak adibidez, eta horietatikan ikasten dute diagnosi bat egiten adibidez. Orduan, horrelako sistemak ez ditugu ikusten, baina gizartean daude. Eta erabiltzen dira, imaginatu ditzakegun arlo ezberdin askotan, eta erabiltzen ari dira eta erabiliko dira
gure bizitzako erabaki asko hartzeko. Eta ondoren, 2020 inguruan sortu ziren pixkat fundamentu berdina erabilita chatbotak. Eta orduan, chatbotak egiten dute antzeko gauza bat. Testu sorta handiak ikusten dituzte eta egiten dutena da algoritmoen bitartez ikasi hizkuntzaren estrukturak, hau da, hitzen artean zer erlazio dauden, eta baita ere ikasi duten testu horrek ematen dien kontekstua. Orduan, gaur egongo chatbot erraldoi horiek ikasi dute internetetik. Interneteko datuetatik, liburuak ere, harrapatu duten datu alik eta guztietatik. Eta orduan, ereduak ikasten du, azpian, testu bat eman da, urrengo hitza iragartzen. Eta ondoren, urrengo hitza, eta urrengo hitza, eta urrengo hitza. Eta horrela osatzen dute, guk prompt bat ematen diogunean, sortzen dute erantzuna. Sistema pixka konplexuagoak dira, eta badauzkate gero entrenamenduan beste fase batzuk, instrukzioak nola erantzun, erakusteko, ondo portatzen erakusten zaio ereduari nolabait, baina ideia hori da. Datu sorta handi bat, kasu honetan testua, eta urrengo hitza iragarri. Orduan, adimen artifiziala ditzen zaio, baina hori, garrantzitsua da jakitea, berez ez direla adimentsuak per se, baizik eta imitatzen dutela gizakiaren adimena nolabait. Eta adimentsuak izatera iritsi daitezke? Zaila da iragartzea etorkizuna zer gertatuko den, baina nik uste dut oraindik hori nahiko urruti dagoela. Gaur egungo teknologiak egon beharko zen salto kualitatibo importante bat, benetan gizakiak dauzkan ezaugarriak dituen makina bat sortzeko nire iritziz. Zergatik uste duzu egin direla hain arrakastatsuak chatbotak? Nik uste dut dauzkatela komponente ezberdinak, alde batetikan, oso ondo funtzionatzen dutela, eta egia da, problema asko oso ondo ebazten dituztela, hori euka ezina da. Eta gero nik uste dut formatoak, chatbot formatoak ere baduela nolabaiteko komponente erakargarri bat. Bai sinestaratzen digu nolabait, horratzean dagoena persona bat dela. Eta gero dago ere, enpresa guzti hauek egin duten marketing guztia, eta baina nik uste dut bi komponente horiek bai direla bari. Benetan problema asko oso ondo ebazten dituztela, eta gauza askotarako erabilgarriak direla, eta gero ere, formatoan nik uste dut badaukala zerbait, engantzatzen duena nolabait. Ikerkuntzaz harago, chatbotik erabiltzen duzu? Nik ez. Nik bai, nik erabiltzen dut. Zein erabiltzen duzu? Ez dut bat bereziki erabiltzen. Badago arrazoiik ez erabiltzeko edo ez zaizkizu interesgarriak? Egia esan ni naizelako nahiko ezkorra teknologia hauekin. Asko interesatzen zaizkit ikergai moduan eta asko interesatzen zaite lanerako, baina ez dut asko erabiltzen lanean ere ez. Baina beharrik ez dudalako. Behar kontua da lanekoa. Gero, eguneroko gure bizitzan eta zeharka erabiltzen ditut, ikusten ez diren horiek, baina zuzenean eta eguneroko beharren araberako elkarrekintzetarako ez dute ez du behar. Eta gero, beste aldetik, nik defendatzen dut nolabaiteko higiene digital bat, eta zenbat gutxiago beto. Hori esango nuke argita garbi. Baina zenbat gutxiago beto, azkenean da egun eta nire posizioan nik hautatu aldudan zerbait. Kasu askotan eta ni badakit etorkizunean ona izango dela, ezin izango dugu hautatu. Zoritzarrez edo zorionez, ez dakit. Baina zoritzarrez esango nuke orain momentu honetan. Behar kontua dela esan duzu, agian beharrak ere sortu egiten dizkigute. Beharrak sortu eta ez hori bakarrik. Adimen artifiziala, batzuetan ez dakigu zerekin egin analogiak eta konparazioak eta hitz egiten dugu, adimen artifiziala izango da tresna bat, makina bat, izango da bitartekari bat, nik esaten du bitartekari universala bihurtzeko aukera handiak daudela, aukerak edo joera dagoela, eta horrek esan nahi du apurbet elektrizitatearen badakigu zein den elektrizitatearen papera gure gizarte honetan,
elektrizitate barik ez dakigu bizitzen, ez dakigu ezer egiten, gure bizimodua eten egiten da elektrizitaterik ez badago, eta gauza guztietan naiz eta ez ikusi, ikutu, nabaritu, jakin, igerri, hor dago. Zuzenean edo zeharka, hor dago. Eta antzera dirua adibidez, eta beste bitartekari universal batzu ditugu, ez? Hizkuntza, gizarte kapitalista batean argi dago moneta kapitala dagoela, tartean, elektrizitatea behar dugula, eta bar. Hori dena hor dago. Hemendik aurrera beste bitartekari universal bat eta gauza askotan desagertuko zaiguna, hau da zuzenean, jakintzat emango dugu, adimen artifiziala izango da. Kasi seguru. Horrezagatik esaten dut, hautatu ez hautatu, orain hautatu alda. Etorkizun batean behar bada ez da egongo hautatzeko modurik, nahi eta nahi ezko izango delako gure eguneroko behar guztietan. Bueno, ja hasi dira, bilatzaileetan eta askotan ja lehenengo erantzuna adimen artifizialak emandakoa da. Osea, ja toki askotan aukera hori ere geroz eta, bueno, aukeratu ezakezu ez begiratzea, baina ez da inerrexea eskapatzea. Bueno, erlazio asko dauka desikastearen ideiarekin. Esan nahi dut, azken batean, moduren batean elektrizitatea bezala izango baldin badao, izan badaiteke, momentu horretan ematen dizkigun erantzun asko guk jakintzak ez ditugu jakingo, arkemango dizkugu. Eta egian, elektrizitatea bezala desagertu egingo balitz, edo berriro ikasi beharko genuke zenbait gauza egiten, ez dakit. Nok daki zehazki nola funtzionatzen duen elektrizitate sistema. Gure kezka bakarra da, izan ala ez izan. Zerbait entzufatu den dugunean, argirik daukagun ala ez. Itxalaldia izan zanean, adituek ere ez zekiten oso ondo zer gertatu zen ez, eta sistema bera ulertzea asko kostatzen zaigu. Nola heltzen den gure etxeetara argindarra, nola sortzen den, nola metatu alden, nola ez, eta hori dena ez dakigu. Ordaindu egiten dugu, hori bai, eta zerbitzua nahi dugu. Eta beste aldetik ez gara konturatzen, gure inguruan kalera ateatzen garenean, gauean, zergatik ateatzen garen, nola aldatu zen bizimodua elektrizitatea agertu zanean hirietan, nola aldatu zen lanaldia, lan jarduna, eta bueno, gauza asko, ez? Eta orain momentu honetan elektrizitateaz gure ardura bakarra da izan az izan. Eta mundua jauzi egiten zaigu, ez daukagunean. Bueno, hau dena gertatuko da adimen artifizialarekin, nik esango nuke baiet. Baina momentu honetan zer gertatzen ari den, momentu honetan oraindik ez da hori gertatu. Eta orduan, momentu honetan oraindik defendatzen dugu, irakurtzen dugulako, esaten du, nik defendatzen olan oso zutsu, baina beti gizakia egon behar dela tartean, nolabait egiaztapen edo, gutxienez, bideratzaile, zuzentzaile, giza kontrol bat nahi dugulako. Baina gero eta automatiko eta gero eta neurri batean independenteagoa da, autonomo dabil, eta hori noraino helduko den ez dakigu. Nik uste eta arlo batzuetan ere lehenago iritsiko dela. Guk adibidez informatika fakultatean bai nabaritu dugu azken urtetan aldaketa handia. LLM-ek oso ondo badakite programatzen oso ondo. Orduan, gure ikasleen programatzeko modua izugarri aldatu da. Azken urtetan chatbot hauek atera direnetik gaur egunera ez dute berdin programatzen eta ez dute ikasten. Orduan, guk ere ariketa hori egin behar dugu nola erakutsi behar diegu programatzen. Zentzua dauka programatzea lehen programatzen zen bezala edo kontutan hartu behar dugu, baina aldi berean ere horrelako tresnak erabiltzen dituzunean daukazun ezagutza asko zazalekoagoa da. Zuk eskatzen dizkiozu gauzak, baina zuk ezakizu gauza asko ez dituzu benetan ondo ulertzen. Orduan hor zaila da erakustea horrela, ez? Erakustea, baina aldi berean ikaslek ez dute benetan ulertzen zertan ari diren. Orduan, nik uste eta arlo batzuetan bai nahiko azkar iritsiko dela, eta informatika izango da arlo bat, nik uste dut oso azkar aldaketa handiak egongo direla. Bai enpresetan, bai... Imaginatzen dut debate asko izango dituzuela horren inguruan, ez?
Bai, eta nik batzutan ikasleak adibidez ere, nire ikasleak aurrekoan esaten zidaten, ez daudela bereziki pozik, ze sensazioa bai da pixkat inseguridadea ematen du. Ze da beste pertsona ez, makina batek zuk egin beharko zenituzken gauzak delegatzea bezala, baina zuk ez guztiz ondo ulertzen, ze lehen egiten zen dituen gauza sinpleak, orain askoz gauza konplexuagoak egin ditzakezu gutxiago jakin da. Baina, karo, zure ezagutza ez da nahikoa ulertzeko benetan zer den hori, ez? Orduan, hor lan egitea ere ez da erresa. Hor gerta liteke, arrakala, adimen artifizialak ematen dizun proposamena eta zure ezagutzaren artean. Hori, momentu batean, Eduardok esaten zuen, gaur egun asko bultzatzen da hori, ez? Gutak, pertsona batek ziurtatzea, adimen artifizialak egin duena ondo dagoela, edo iritsiko da momentu bat, kontratatuko duenetan jendea ez dena gai izango txek hori egiteko. Eta gure jarrera zein izango den. Diagnostiko mediko bat onartuko dugu, makina batek egin duen diagnostiko bat onartuko dugu giza nola baite begiramenik gabe, edo supervisio barik, edo hori eskatuko dugu, edo kontrakoa. Mediku persona batek egiten duen diagnostikoa onartuko dugu bere horretan, edo eskatuko diogu adimen artifizialaren laguntzarekin osa dezala diagnostikoa. Nola jokatuko dugu guk gaixoak adibidez kasu horretan, ez? Osasun zerbitzu batean. Nik beti jartzen dut adibide simple bat, adimen artifiziala, solasaldi hauetan beti gabiltzak kulukan, zer gertatzen ari dan orain, zer gertatuko dan. Oraingoa nola ari garen eta balizko zera guztiak, ez? Eta batetik bestera. Nik jartzen dut adibide bat, nik uste dute erdibidean dagoena. Bihar adibidez zabaltzen baldin bada, leku batzuetan, Parisen eta nik ikusi dituen metroa gidari gabe, baina imaginatzagun Donosti-Madril bidaia autobusez egiteko autobus autonomo bat jartzen digutela. Joango ginateke? Edo jartzen digutela bi, autobus bat gidari eta personari gabe, eta beste bat autobus premium, gidari ez, baina, hor begirale batekin, eta zer, non joango ginateke? Zin autobus aukeratuko genuke. Ohituko gara, nik uste dut hortan ere, egongo dela purka-purka dugu plataformetan. Hori gertatuko zaigu, adimen artifizialean gertatzen ari dalako dinot, egongo dela bat orokorra guztiontzat, eta eskuragarri eta zabal-zabalik, eta gero egongo direla besteak. Eta oso diferenteak izan. Hori gertatzen ari da. Eta beste horiek, kapitalaren arabera eta kapitalizazioaren arabera egongo dira eskura. Hor gero hitz egingo du baita ere, baina guztiak gai hau hitz egiten baldin badugu, askok, lehen kontatu dugun kasuan bezala, edo ziur zuen inguruan badituzuela bat edo beste, txatuotekin elkarrizketa egiten dutenak, eta ez dakite terapia egiten dutela esan, baina badutela erlazio hori ez da. Baina galdetu nahi nizuna da, azken batean solasaldi hau baita ere ezin egonaren gizarte honetan kokatzen da. Zer gertatzen zaio? Galdera potoloa izan daitekela, baina zer gertatzen zaio gizarteari chatbot batekin horrelako erlazio bat izateko? Zer gertatzen zaion gizarteari. Lehen aipatu, nire aurkezpena egin duzunean, esan duzu psikologizazioari buruz egin dudala lan, garai batean egia da gai hori asko jorratu genuela, psikologizazioa ez da bakarrik, bada psikologiaren ekarpena gizartean zelan zabaldu den, zelan edatu diren psikologiaren kontzeptu batzuk eta bar, baina bada beste aldetik, geure burua nolabait tratatzen dugula psikologo bat izango bagina bezala. Erabiltzen dugu geure buruarekin kasi autodiagnostikorako eta autoterapiarako psikologiaren jakintza. Popularizatu delako, besterik gabe.
Eta orduan hitz egin aldugu gure depresioaz, gure egoera emozionali buruz, eta bar, baina hori dena ikasi egin dugu. Eta ikasi egin dugu gizarte eredu jakin batzuetan. Askotan aipatzen da gizarte, individualizazioa esaten dugu, atomizazioa, bakardadea aipatu duzuzuk ere bai. Hori gauza horiek berriak ez dira, hori seguru, baina gure arreta gune bai. Eta ikusten dugu teknologiak eta gizarte joera batzuk elkarrelikatzen dutela etengabean. Nik esaten dut askotan mugikorren edo telefonoen historia oso gure historia dela neurri batean. Telefonoak orain dela ni jaio nintzenean etxe guztietan zegoen telefonorik, kaleetan bai, telefono kolektiboak oso arruntak ziren, tabernetan, jatetxetan, bulegoetan telefonoak zeuden konpartitzen ziren telefonoak ziren, telefonoa konexiorako zen, ez zen inork ez zion galdeten bezeari non zauden. Telefonoa zen enkargu bat, zerbait, harreman bat mantendu alizateko, eta bar. Zer gertatu zen telefonoekin? Zer dira gaur egun? Momentu batean individualizatu ziren erabat. Gaur egun ez dago telefono kolektiborik. Nik ikaslei beti urtero eskatzen diet egiteko ariketa hori. Imagina ezazu telefono kolektibo bat, zer egingo zenuke telefono smartphone kolektibo batekin, gaur egun nola erabiliko genukeen, hori pentsatu, arautegi bat egin, eta arazoak daude, ze ez dago diseinatuta kolektiboki, telefono komun bat izan dadin. Ez da, kontrakorako diseinatuta dago. Diseinatuta dago norberaren zerbait protesi bat izan dadin, eta pentsatzen dugu konexiorako dela, baina behar bada ez da konexiorako, da urrutiko konexio baterako. Hau da, besteengandik aldentzeko eta aldi berean ez galtzeko guztiz nolabait elkarren kontrol hori. Hori adimen artifiziala mundu honetara etorri da. Eta elikatuko du mundu hori. Eta nik seguru nago, adimen artifizialean jende askok topatuko dituela lagun minak, lehen hitz egin dugu honetaz, topatuko dituela harreman intimoetarako kanpoan ez dakit topatzen ez den, baina kanpoan nekezago, zailago, aldapan gora egiten zaigun zerbait delako, errezago bestea. Errezagoa. Nik uste hori dela komponentako bat, ez? Naiz adituan nion, baina nik esango nuke errezagoa dela makina batekin hitz egitea, beti arrazoi ematen dizu makina bat, errezagoa da pertsonak konplexuagoa gera. Orduan, zailagoa, pertsonekin erlazioak mantentzea zailagoa da, lan gehiago kostatzen du. Orduan, hori zailtasun hori igual badago jendea, zailtasun hori oso handia egiten zaiona ere. Garai batean, igual, nik esango nuke oso normaltzak joko genuela, gaur egun ere bai, ez zatera, animaliekin harreman estuago izatea, zure lagun minena zaldi edo txakur bat izatea, hori oso arraro ez da, ez? Makina bat jarriko da tartean. Lehen hitz egin dugu honetaz, eta nik aipatu dut hori, azkenean, panpinak, pelutxeak, eta holakoak behar ditugu gure garapen afektiborako. Hola, azten gara afektiboki, eta ez dira pertsonak. Imagina ezazu, Tamagotchi azten baldin bada berbetan, eta gainera, erantzun ederrak ematen, harrapatuta gaude, jakina. Pertsonekin tratatzea ez da erreza, Nik esaten dut hor galtzen dugula gure garapen psikosozialerako aukera asko. Baina, azkenean joko simbolikoan geratzen garelako neurri batean. Gure benetako jendea eta benetako jendea azken finean da kontra egingo digun jendea. Eta harreman gatazkatzuak edo neurri batean negoziatu egin beharko ditugun harremanak izango dira. Eta, hori, nekezagoa da, errezagoa da arrazoi emango digun norbait, zainduko gaituen ama bat. ChatGPT amarena egiten du, ez? Eta zuk erabiltzaile bezala ez duzu ardura afektiborik garatu behar horretan. Eta ez zaitu juzgatzen, badauzka komponente batzuk errazagoa egiten dutena nik uste erlazio hori. Orduan,
Osa, ulertzen dut jendeak hortarako erabiltza. Gero beste gauza bada, arriskutsua iruditzen zaidala, chatbot hauek ez direla txakur bat, ez dauka bestelako interesik, ez? Edo panpin batek, baina, klaro, hemen atzean dauden enpresariek badauzkate bestelako interesak, badauzkate bestelako, badaukate, bueno, orduan hori iruditzen zait arriskutsua goa. Bai, zalantza barik. Zaten nintzen guztia erabiltzailearen aldetik. Beste kontu bada zer den atzean dagoena. Eta ze adimen artifizial mota eta erreal, esan dezakegu, daukagun. Hor arazo handia bat, handia daukagu, ez? Ez da adimen artifiziala denetarikoa da, edo ez dakite modu askotakoak, libre eta ez dakit zer, ez daukaguna eta erabiltzen ari dena ez da hori. Eta zabalduko dena, eta lehen esan dudan moduan, bitartekari universal bihurtzeko joeran dagoen hori, ez da hori, guztiz kontrakoa. Eta hortan, arrisku guztiak daude. Oso zaila da konpetitzea gaur egun. Azkenan horrelako sistema hain handiak eta edo zertarako balio duten chatbot hauek ez dauka. Oso entitate gutxik daukate hori horrelako zerbait sortzeko gaitasuna. Bai teknikoki eta bai ordenagailu pilo bat behar dira, diru pilo bat, hori ezin du edonork egin. Orduan egia da, sistema potentenak eta honenak beti izango direla berdinenak. Ulertzen dut, guk edo erabiltzaileek kontatzen dizkiogun o dizkioten kontu guzti horiekin, makinak ere trebatu egiten direla, baina esan nahi dut nola trebatzen dira, ze ez da informazio, bueno, bada informazioa, baina ez da edukia bakarrik, badago hor gizabanakoa edo gizartea ere izan liteke nola funtzionatzen duen inguruko ezagutza bat, ez? Aldi berean, en vivo y en directo, ze preokupazio dagoen toki jakin batean, ez? Bai, azkenan guk chatbot horiekin interaktuatzen dugunean, datu horiek haien zerbitzarietara doaz, eta ez dakigu zehazki zer gertatzen den beraiekin. Suposatzen dut, eredua fintzeko erabiliko dituztela, agian ez denak, agian bai, baina datu horiek haien esku geratzen dira, eta haiek erabili ditzakete nahi dutenerako. Eta dauzkaten erraminta teknologikoak oso potenteak dira eta gai dira datu horietatik informazio asko ateratzeko. Orduan, bai, lortu dezakete gizartearen irudi handi bat, eta, arlo ezberdinetan informazio asko daukate hori, eta ematen dituzten erantzunekin ere, daukate gaitasuna jendearen iritzia manipulatzeko, hor da, boterea handia dauka horrelako sistema bat gizarteratzen duen, eta, sistema asko erabiltzen bada, horrek boterea handia sortzen du. Komentatzen zenun, pixkat badugula autodiagnostikorako joera edo, ez dakit, klaro, adibidez, oso ondago ez dagoen pertsona batek, lehenot dirua hitz egin dugu eta zein kostu daukan horrelako eredu batean suskribitzea edo direla 20 euro inguru eredu normal batean, erabiltzaileentzat, baina, karo, terapia psikologiko bat edo psikiatriko bat askoz garestiagoa da, batek esan lezake, klase arrakala honetan, lagunak merkeagoak ziren. Bai. Azkenean, lehen esan dudanarekin esan nahi dudana da, ohitu garela, horrezagatik esan dut, adimen artifiziala etorri den adimen artifiziala hau, ez edo zein adimen artifizial barruan ere historia nolabait garatu gabeko hildo batzuk geratu ziren, eta azkenean volumenagatik, eta esan duzun big data eta konputazio ahalmen ikaragarria behar delako, bakarrik enpresa ikaragarria handi horiek sortu aldituzte eredu hauek.
Bale, hori, kontzentrazio efektu handia sortu da, eta baina esaten ari nintzena zen, etorri dela, lehenago, historia luzeko gizarte batera, eta lehenago prozesu batzuk eta joera sozial batzuk martxan zeudenak elikatzera etorri da. Bat, psikologizazioarena, baina psikologizazio horretan bitartekari edo lehengo artekari psikologiko bat zegoen hor, psikoaditua, gaur egun makinak bete aldu hori. Psikologoek igual galtzen dute lana, bat edaki, ez bakarrik informatikariek, baina erabilera askotarako, ez da bakarrik hori, gaia hemen proposatu delako gaia, ez? Baina beste gauza askotarako berdin gertatuko zaigu. Hezkuntzan ikaragarri aldatuko dira gauzak, ez dakigu zen nolako, badakigu zer gertatzen ari den, baina ez dakigu zer gertatuko den, dena hankaz gora jarri aldugu, eta berdiseinatu beharko dugu ez bakarrik ze gizarte mota nahi dugun, berdiseinatu beharko dugu ze persona mota nahi dugun ere bai, eta hezkuntza horren zerbitzuan jarri. Horrezatik esan du lehen, teknologia zitzegin behar dugula asko, ulertu behar dugula teknologia zein den, baina batez ere jakin behar dugu zer nahi dugun. Eta eztabaida hauetan, batzuetan galdu egiten dugu hori, teknologia horiek, bai, indarra handia daukate, boterea handia daukate, zabaldu eta ezarriko dira nahi gabean ere, baina gutxienez jakin beharko genuke beste zerbait nahi dugun, ala ez. Eta hezkuntza munduan adibidez, nik ikusten dut oso argi, eztabaidak daudela oso geldo doazela, hobeto esan. Ez daudela, geldo doazela. Sentsazioa da askotan egiten dugula lana alderantziz. Teknologia atera da, eta orduan deno gaude pixkat behartuta teknologia hori erabiltzera, baina ez dakigu oso ondo zertarako, askotan. Eta orduan gertatzen zaigu askotan, galdera aldrebes egin beharko genuke, ez? Nik daukat problema hau, eta gero bilatu ze teknologia izan daiteken egokia. Baina, hainbeste boom egon da adimen artifizialarekin, ematen du deno gaudela toki guztietan eta jende guztia behartuta dagoela hori erabiltzera, zeren bestela zure produktibidadea ez da izango nahiko altua. Eta ez dakit Eduardok esaten zuen, nik ez dut behar nire lanean horrelako zerbait erabilita. Nik uste dut hori guztiz zilegi dela eta jende askok seguraski bere lana egingo duela asko hobeto eta ez duela benetan ez duela behar. Orduan, pertsona horiei sartzea adimen artifiziala hola kutsararekin ona delako, eske uste dut ez daukala zentzurik. Batez ere ez da sosteniblea. Ze denok, ezin ditugu sistema horiek planeta suntsituko dute. Orduan, nik uste dut erabili behar dela, baina, modu kritiko batean, eta pentsatu behar dugula aurrez, zertarako, nolakoa, igual ez ditugu horrelako eredu masiboak denbora guztian erabili behar, eta igual, segun zertarako erabili ditzakegu eredu txikiagoak, joera ezin da izan dena egitea horrelako sistemekin. Arazoetako bat, aipatu duzu, da ze kostu duen eredu hauek mugitzea, ez? Ari naiz ingurumenaz eta lurraren baliabide ez, ez? Oso ChatGPT-ren erantzun bakoitzak kontsumitzen ditu ezakitzen bat litro ur, ez? Bai, ez dauzkatola datu zehatzak, baina, bai, da ura, da energia, azkenan hor eredu hauek entrenatzeak dira hilabeteetan zehar, ordenagailu pilo bat kontsumitzen dutenak, bero izugarria sortzen dutenak, orduan ordenagailu hauek dauden eraikinak oztutzeko behar dira ur kantitate izugarriak, orduan segun zetokitan dauden eraikita data center hauek, hasi dira urarekin arazoak eukitzen, energia hori ez daukagu oso beran. Orduan, horrek, ereduak geroz eta gehiago handitzen, ze hori da nolabait hori izaten ari da filosofia, ez? Eredu geroz eta handiagoak, eta orduan geroz eta handiagoak, taza geroz eta konplexuagoak egiteko gai dira. Baina, noiz arte handitu, ezin da, ez dago baliabiderik. Eta orduan,
daukagu joera, nik nire lagunei beti esaten dit, eta edozein gauza, eta galdetzen diogu adimen artifizialari. Eta igual da gauza bat, Googleen behiratzen dezula eta lehenengo erantzuna gertzen zaizula, edo Wikipedian lehenengo erantzuna. Pues eske ez da behar. Erabili daiteke eta erabili dezakegu, baina behar denean. Eta aurrez pentsatu behar dugu. Hau beste nolabait egin baldin badezaket, gauza sinpleago bat erabilita, zertako erabili behar detolako monstro bat. Toka zentzurik. Baina, karo, saltzen digute hain erraz, ez dugu ikusten benetan horrek dauzkan ondorioak. Ez dugu hori balioan jartzen. Da transparente jendearentzat. Baina, leheno ere komentatu duzu, alternatiba bat sortzea kontuan izan da, chatbot guzti hauek gainera multinazional oso handiek sustatzen dituztela, zaila izango dela, ez? Nola egin alternatiba bat etikatik ez baldin bada, ez? Bakoitzaren responsabilidadetik edo. Zaila da sortzea zerbait eredu moduan, edo adimen artifizial moduan, ChatGPT-rekin konpetituko duena gauza guzti horietan. Baina egin daitezke ataza, ez dakit itzultzaile bat, askoz eredu txikiago bada. Eta ChatGPT-ek egiten ditu itzulpenak. Baina erabili behar dugu ChatGPT itzulpenak egiteko edo erabili dezakegu itzultzaile bat. Itzultzaile neuronal bat, izango dela askoz eredu txikiago bat, eta seguraski ataza hori egingo duela, hobeto inkluso. Orduan, egin daiteke nik uste dut beste modu batean. Hori eta gero ez dela behar dena. Ez dugu beti izan behar superproduktiboak eta dena izan behar du. Gauza batzuk, igual ez da behar. Eta batez ere niretzako da, ez dezu sartu behar adimen artifiziala, ze industrian eta ere asko ikusten da hori, ez? Ikusten dute adimen artifiziala erabiltzen ari dela eta hori, ez? Biraze emaitza honak, eta orduan sentitzen dira pixka bat behartuta haien enpresan edo haien industrian hori txertatzera. Baina eske hitz egiten duzu beraiekin eta eske ezakite ez da zertako. Baina zein da zuen arazoa. Askotan ez dakite, ez nahi dugu zerbait adimen artifizialarekin. Baina eski horrek ez daukazen zuri. Baina eski hori da pixka bat joera, eta hezkuntzan ere gauza bera gertatzen da. Ez, askoz hobeto da, irakasgaian erabiltzea adimen artifiziala sartu behar dugu, nahi eta nahi ez. Norbaitek jarri da pentsatzen aber horrek benetan lortuko duen ikasleak hobeto ikastea? Edo da modan dagoelako? Pues nik uste hori, hausnarketa hori egin behar dugu. Ze arazo dauzkagu gure gelan ikasteko? Hori adimen artifizialarekin konpondu dezakegu? Bai ala ez. Uste baldin badugu baietz, pues saiatu gaitezke zerbait pentsatzen. Baina agian ez. Nik lehen aipatu dudan higiene digital hori zentzu horretako. Horlan ez, hortik jo nahi nuen. Gauza asko digitalizatu nahi izan ditugu, ala moduz edo beharri gabe. Besterik gabe, presio bat nabaritu dugulako, hezkuntza munduan oso ageriko dago, oso argi dago, presio bat nabaritu dela kanpotik nolabait hori datorrela eta ikasi egin behar dugu, eta orduan pantalla bat ez badaukazu gelan ez ara inor, eta PDF bat irakurri behar duzu pantalla batean, irakurri alduzu kanpoan edo liburu batean edo, baina hori ja digitalizazioa zela pentsatu izan dugu, hori batetik, digitalizazioa zango nukenik faltzu bat dela hori, hau da, azkenean bakarrik euskarri aldatu duzulako eta ez benetan elkarrekintza edo interakzioa, eta egiteko moduak ez direlako aldatu, eta gauza bera gertatzen nahi zaigu horrein adimen artifizialarekin. Eta enpresen kasuan, edo beste kasu askotan, gertatzen ari dena da, hor sumatzen dugula, datorrela, kompetentzia edo lehiak kortasunerako tresna handi bat, tresna nahi eta nahi ez erabili beharreko bat, eta orduan lehenengo izan nahi edo izan guran, ari direla, zelan erabili aldugun hau. Zobek deitzen dio horri, soluzionismo teknologiko deitzen dio holan, eta oso niretzat adierazpide ona polita da, hau dala neurri batean arazoak bilatzen dituen teknologia bat. Arazoak esan nahi du, zer egin aldugu honekin? Zer konpondu aldugu honekin? Ditugun arazoak konpondu alditugu honekin?
Baina bilatuko dugu zer egin aldugun, eta ez egiten duguna egiteko hau beharko dugu. Ez, beharra ez da beharra. Beharra dator gero azten zarenean erabiltzen eta orduan ja bihurtzen denean beharra. Bueno, honen guztiaren atzean komentatu dugu, enpresa handiak daude, interesak dituztenak, azken aldian, ja badira pare bat edo 3 urte ja ikusi da biltzen duten informazio guzti hori adibidez gerra armamentistikoan erabiltzeko ere interes hori plazaratu dutela, hori izan zen adibidez antropikekin ez, gertatu zena pixkate estatu batuetako gobernuarekin hautsi zuenean, naiz eta aurretik ere datu batzuk Pentagonoari eman zizkion, eta hor daukagu aste honetan edo iragan astean Palantirren manifestuaren afera hori, ez, zeinetan esaten duen adimen artifizialak bihurtu behar direla horrelako arma nuklearren antzera disuasorioak izan daitezen, eta pixkat finkatzen diotela, edo esaten diotela estatu batuetako gobernuari nola funtzionatu behar duen, eta zer egin behar duen teknologika hauen mesedetan, ez? Etorkizuna ez dakite oso positiboa edo eguzkitsua ikusten dugun. Haiek plan bat daukate, eta oso argi esaten dute zein den. Palantirren manifestua irakurtzen baldin baduzu, ez da geratzen ezer esan barik esan nahi dut. Horregatik ez dakite enpresa hitza erabili behar dugun, edo haiek esaten dute hau da gure politika eta hau egingo dugu. Aldatu nahi dugu mundua jarri nahi dugu gure zerbitzura, aldatu nahi dugu goitik bera, soberan daude hauek, eta hauek haiekin ez ditugu kontuan hartuko, eta haiek kanpora. Oso argi daukate antza. Gero, gure erantzuna falta da hor. Haiek sortu zuten datu ekonomia, eta datu ekonomian hor potolotu eta gizendu dira nahi beste, eta zabaldu nahi dute mundu guztia euren mende egon arte. Erantzuna. Erantzuna izan daiteke eskala kontuak daude tartean, dena aipatu dugu hori teknologikoki edo teknikoki zer egin daiteken eta zerrez, ze eskala, behar bada ez ditugu behar hori adimen artifizial orokorra edo eredu handi hauek, eta gauza sinpleagoak edo txikiagoak egin daitezke eta oso erabilgarriak izan daitezke gure arazo eta gure kezka eta gure sedeen arabera, eta ez alderantziz, eta gero eskala kontuan hartuta, behar bada begiratu behar dugu gure inguruan, eta hasi pentsatzen zer gertatu zen, ez bakarrik adimen artifizialarekin, digitalizazioaren prozesu osoan, zen nik hor kokatzen dut, zer gertatu zen orain dela ja 20 urtetik ona, Europa batean esate baterako, hau urre ikusi ezenean teknologia hauen garapena. Eta, besteek egin dezatela. Txina eta estatu batua ditugu hor polon nagusi moduan, Europa desagertu da. Spotify izan ezik, beste guztia. Eta hori kezkagarria da, baina niretak kezkagarriagoa da, ez ekonomia eta industria arlokoa, kezkagarriagoa da politikan zer gertatzen ari dan, momentu honetan eremu digital publikorik ez daukagunean, ez daukagulako. Eta bizitaren alderdi asko eta asko digitalizatzen ari dira, harreman gure administrazioekiko harremanak ere digitalizatzen ari dira, eta harreman horiek bitartekari pribatuen bidez lortu behar ditugu. Nik nire udalarekin ditudan harreman digitalak bitartekari pribatu baten bidez dira. Eta hori ez dugu irudikatzen zer gertatuko litzateken udaletxera joateko kalea pribatua izango balitz. Eta ordaindu beharko banu kalea atera eta nire erakunde publiko demokratiko horretara joateko ordainpeko zerbait. Eta hori dena. Oda,
geure buruarekiko harremanak ere, eta dino talde moduan, nola ari gara antolatzen. Desagertzen ari zaigu eremu publiko eta ez gara konturatzen, antza. Bueno, baina agian eredu guzti horiek horretara ere bideratzen gaituzte, ez? Individualismo... Privatizazioa. No? Harreman guztien privatizazioa, merkantilizazioa eta datifikazioa. Hiru horiek gutxienez. Badira saiakera batzuk, baina ez dakit ze emaitza emango duten, baina zuen ustez adimen artifiziala edo gutxienez multinazional hauen jarduna regularizatu egin behar, arautu egin behar da. Bueno, esan, bai. Nik uste dut, hor dagoela salto bat, beraiek gizartea haien modura eraldatu nahi duten momentuan, ez? Eta nolabait, karo, bozkatzen dugu zein izan behar duen gure lehendakaria, baina pertsona hori ez dugu bozkatu eta bai nahi dute eraldatu gizartea, bai nahi dute lan guztia desagertzea, gero bakoitzari eman soldatatxo bat. Nahi dute eraldatu gizarte osoa. Orduan, nik uste dut hori hala bada, bai euki beharko genukela zer esana. Ze hori ja ez da beraien produktuak erabiliala ez. Ari dira saiatzen guk erabaki ez dugun eta guk bozkatu ez dugun zerbait aldatzen. Orduan, nik uste dut hor bai euki beharko genukela zer esana. Gizarte moduan. Eta gero ere batzutan daukat sentsazioa hartzen dugula adimen artifizial hauek zerbait inevitablea bezala. Etorriko da eta onartu beharko dugu. Bai. Igual ez. Igual momentu batean aurre egin beharko diogu eta erabaki beharko dugu nola nahi dugun egitea. Ulertzen dut ez dela erreixa, ze, botera handia daukate eta indarra handia daukate, baina, nik uste dut ezin dugula onartu hola besterik gabe. Beraien plan hori betetzea eta onartu behar izatea. Gertaliteke eskalaz hitz egin dugu eta baliabidez, eskalabilidade horretan, baliabideak urriak direnez momenturen batean garapena edo eskala hori etetea? Hombre, baina hori oraindik nik uste dut urruti dagoela. Hori beraiek limitera eramango dute. Zer gertatzen da. Orduan, ez dakit, ez badago erantzun gizartaren aldetik erantzun bat, eta nik ez daukat argi, halako batean, bai, bukatuko da, baina hori, nik uste dut hori oraindik urruti dagoela. Beste gauza bada, erabiltzen ari diren baliabide guzti horiek ea nahi dugun benetan hortan erabiltzea. Eta igual aurrez erabaki behar dugula, eta ez itxoin desastrea iristea. Joera da itxoitea, ez? Klaro, baina hori da pixka bat arazoa. Asumitzen dugula horrela dela, eta, bai, jazta. Jendeak pixkatik nik uste kontzientzia izan behar duela, hauek erabiltzeak badaukala bere prezioa. Ematen du doainik dela, ChatGPT erabiltzea, baina ez da doainik. Berez ez. Eta demagun gauzak ez dijoaztela ondo, eta itxaron horretan gaudela ondamendia iritsi arte, ja ez arautu momenturen batean debekatu beharko lirateke? Nik ez dakit debekatu... Ez dakit debekatzea, baina bai regulatzea nik uste dut baietz. Eta bai zer esan euki beharko genuke hori, batez ere gure gizartea beraien modura eraiki nahi badute. Azken baten erabiltzen dituzte gure joera, gure datuak iritzi publikoan, bereziki Twitter bezalako sareetan, iritziak polarizatzeko eta hori gizartea ere moduren batean konfiguratzeko. Bai, eta ez da guztiz berria, ez? Nik uste dut ondamendia aipatu duzu eta ze ondamendi izan daitekeen ere nik ez nuke jakingo. Noiz jakingo dugu ondamendi bat gertatu dela. Zer jauziko dan, zer hautsiko dan.
Orain momentu honetan gertatzen ari den gauza asko aldatu alditugu eta ez ditugu aldatzen, bate daki zergatik, politika jakin batzu daudelako eta interes jakin batzu daudelako, baina hondamendi txiki asko gertatu dira jada. Gertatu dira hondamendiak, adibidez, orain jendean nahiko aztoratuta eta saldaturik dabil, telefono mugikorren erabilera institutoetan, eskoletan, ez dakiz zer, noiz hasi behar diren umeak, noiz ez, baina hondamendi txiki asko gertatu dira bidean. Gaia kalean edo mahai gainean egon arte, zer gertatu da gure hezkuntzan esaterako niretzat hondamendi ikaragarria izan zen Chrome sartzea, Google sartzea. Niretzat ikaragarria da hemengo erakunde publikoetan Microsoft erabiltzea. Hori hondamendi ikaragarria da. Euskal Herriko Unibertsitatean horrekin ibiltzea oraindik, kristolako dirutza ari gara ordaintzen, eta kristolako dirutza galdu, ze azkenean ez dakigu zertan doan. Eta sortu diguten, gainera, menpekotasun bat, gainetik ezin, ikusko dugu kentzen dugun ala ez. Eta horretarako borondaterik dagoen ala ez. Zan nahi dut, hondamendi txiki asko gertatu dira digitalizazioan, ez genuen adimen artifiziala behar horretarako, zegoen, lehengo adimen artifiziala, ez orengo txat eta haueke, baina gertatu dira. Eta orduan, ez dakit zein den itxaron beharko genuken edo etorriko zaigun beste hondamendi ikaragarri hori. Apurka gertatzen ari direlako ja. Ez dut esango lan munduan, zenbat eta, hitz egin dugu hezkuntzan eta informatika. Hezkuntzan gertatzen ari da, nik esango nuke gure gazte askoren artean zabaltzen ari dela kristolako desmotivazioa ikasketen aurrean edo. Ez dakitelako oso ondo, hemen hitz egiten ari garenaz, haiek ere hitz egiten dute honetaz. Eta ez dakitelako oso ondo, zertarako ikasi, ez ikasi, zer izango dan, zer ez da izango. Hau da, nora ezean, gaude, eta apurbete ziurgabetasunean sartuta, jakina, ondo eza, ez? Edo, deitzu diozue, gaurko solazalde honi, hortan gaude. Baina hondamendi txiki askoren ostean eta hondamendi txiki askoren erdian gaude. Ordu bete daramagu hitzaldi oso lasaldiarekin, galderetarako txanda irekiko dugu, ezakite norbaitek galderarik duen, edo bere esperientzia kontatu nahi duen, ChatGPT-rekin, edo zertarako erabiltzen duen edo. Epaitu gabe, ez dugu epaituko. Ez, bestela, hor, galdera bat. Dut ikusten, parkatu baina argiekin. Ez da entzuten, hezkuntzan inguruan esan duzue, nire irakaslia naiz, zuk bat ez bezan duzu tragedia ez da gizela deitzu duzun, Google eta Microsoft eta sartzia da. Badabiz talde etxo batzuk eta libresal eta... Baina azkenian gizartian bezala gube oso komodua gara. Orduan, dana mastiko eta ematen dutzuenian, horri hartzen dutazu. Eta pribatutasuna eta haitudatu oso bezala, ni bintzat konbentzidutan hau, jendiari ez zaiola bate inporta pribatutasuna, jendia nahi dau nik eukitzia korreua duan, eta ChatGPT duan, eta 500.000 argazki duan, eta Instagram duan, da duan. Orduan, regula baino, igual regulatzeko modua da, pagatzeko izan beharko liake. Orduan, hortxe, usteot ikasiko ginula pixkat, kontzentzia hartzen eta erabiltziari usten. Ze, ikusten dut, gizartian, eskolan, etxian, nire alabekin eta hori ikusten dut. iPhonea nahi zeben. iPhone, eta gero ibiltzen da Instagram, Gmail, eta hortako nahi duzu iPhone bat, hortako ez dut. Eta, ni behintzat oso negatibo naiz, oso eskorra naiz etorkizunan inguruan. Komodia egaitxik itxen dugulako dana. Eta inteligentzia artifizialakin berdina. Sortu biharrian gutun simple bat. Pentsau biharrian haber zer esan, idatzia zu gutun bat modu informalian, eta zu baino beto ingo dago, seguruenik.
eta iazta, gainetik kentzen dozu. Eta horregatikan, zulen esaten zinuen, ez da izena zelan? Uxue. Aber, segatxik biliaian beti modelo haundixak. Matar moskazak kaino nozuz. Hor dakat, honek dana itxen dozta, ez da, hau bile. Ez da, hori, ez da, osarete no? Bai, nik uste hori dela arrazietako bat, bai da argi eta garbi komodidadea, baina nik uste dut ere datorrela pixkatez jakintasun, ez geralako benetan konstiente horrek zer ekarri dezaken. Ez dakit, igual konstiente izan da ere erabaki berdinak hartuko genituzkela, agian bai. Nik uste dut ere aldaketa txiki batzuk egitea gutxinaka ez dela hain zaila. Ez dakit, nik uste dut instituzio publiko, ez dakit, hezkuntza guztian, software irekia jartzea, igual txalto handia da, baina, gauzatxoak egin daitezke errexak direnak aldatzeko, eta erabiltzailearen ez direla ere benetako hain aldaketa handiak. Norbaitek egiten badio, gauza da igual beraiekin barba dute zutela egingo, baina igual administrazio publikoek bai egin barko zuten ariketa hori, hori ez, nik hartuko dut eta Chrome beharrean jarriko dut Firefox ordenagailu guztietan. Berdina da, ez dute nabarituko diferentzia. Egiten duten erabilerarako, baina, karo, beraiek ez dute instalatuko. Orduan, norbaitek jarri behar die eta esan behar die hau erabili behar da zuten mendik aurrera. Nik uste dut, egia da komodidadeagatik ititugula gauza asko, eta orduan, igual, komodidade hori eman behar zaien nola bait, baina, aldaketak igual ez egin nola salto oso handiak, baizik eta poliki. Nik esango nuke hor, esan duzun horretan gauza asko dago. Batetik, komodo garela nik ez dakat zalantzarik, eta horrekin kontatu behar da. Baina aldi berean, batzuetan oso eroso eta oso alperreik ibiltzen gara beti alperkerietan eta alik eta erresena eta egiten, baina gero paradoxak gertatzen dira. Esate baterako, jende askok ez luke hartuko ez dakite lan fisiko gogor bat, baina gero gimnasiora joango da, zakitzen bat ordu sartzera. Paradoxa horiek hor izango ditugu. Behartzen banaute ez du nahi, baina nire aukera baldin bada modan dagoelako da euskalo edo niretzako onura bat ikusten dudalako, onura bat sentitzen dudalako, orduan egingo dut. Hori dena, usten baldin badugu, erabiltzailearen esku eta erabiltzailearen ikuspuntu horretatik. Baina gero diseinatu behar dira teknologiak, eta diseinatu behar dira erabilerak, eta diseinatu behar dira, edo antolatu behar dira hezkuntzan ezateratelako, zen nolako tresnak erabiliko diren, zen nolako helbururekin erabiliko diren, hau da, ze helburu horiek ez baditugu argi, bidea zertarako. Eta orduan, hori dena horretan egin nahi nuen nik nolabait indar. Jendearen komodidadekin hori argi eta garbi, baina ikaskuntza prozesu kolektiboak ere izan ditugu. Gudanok bizi izan dugu esate baterako erretzearen debekua tabernetan eta jatetxetan eta olakoetan. Eta hori ikaskuntza kolektibo ikaragarria izan zen, ez? Nik adibidez uste nuen hori tabakoaren lege atera zenean, nire aurre ikuspena zen gehienetan ez zela beteko. Eta kontrako izan zen. Zergatik? Zentzua ikusi genion, egia da, hobeto kanpoan erretzea ez da. Zan nahi dut, hori ez da erretzaileentzat erosoena, altzatzea eta kanpora joatea. Gero topatu diote abantaila ez, kanpora noa erretzea momentu bat, lanean eta honekin ere, igual antzeko zerbait gerta daiteke. Hor jazartzen gara nire arloan, gizarte psikologian, eta denetari daukagu. Ez dago oso argi, erantzun kolektibo horiek nola bideratu aldiren eta nola ez. Baina bai, diseinu horietatik edo teknologien diseinutik lagundu aldugula. Zerbait egiten edo kontrakoa, oztopatu aldugula. Eta dena den ikasketa da. Ikasi egin behar da. Ikasi dugu adibidez, eta marketing hutsa da, ikasi dugu
doainik dena harrapatzen eta gero ikusi dugu harrapatuta geundela, pues honekin berdin doainik harrapatzen gaituzte eta hor geratzen gara gero. Beste galderarik? Bai, hor? Bueno, alde batetik, Frantziako gobernuak esan du software librean hasiko dela eta sartuko dituela. Oso denbora gutxian, uste dut udazkenerako esan duela. Ordenadore guztiak aldatu nahi dituela eta sistema operatibo guztiak aldatu nahi dituela. Hori bada positibotzat hartzeko gaia, honen inguruan uste dut, eta beste ikuspuntu positibo bat ere bada, occidental kultura honek megaenpresenak dagoela estatu baten kontra borrokan, ez? Esan dezakegu alde batetik estatu batuen modelo enpresariala dagoela, eta beste alde batetik Txinako beste modelo oso ezberdin bat. Eta, bueno, azken finean sortzen danean gauza beltz bat, beste gauza txurit bat parean jartzen zaiola. Orduan, hori, pixka komentatu nahiko nuke ez dana beltza, baizik eta... Claro, eske badaudela reakzioak eta badaudela agian ez maila berean, baina badagoela kontzientzia maila bat estratu ezberdinetan gauzei aurre egiten. Baita, nik uste eta Europan, ni ez nago super enteratuta, baina bai daukat sensazioa azken aldian Europan bai konturatu direla dependentzia teknologikoa handia dagoela eta bai ari direla nolabait mugimendua dexente daudela, hori ez, independentzia teknologiko hori, pixkat, hasi direla azken aldian mugimendu dexente, hori ez, hildo hortan. Zen nik uste hori konturatu direla arazo bat daukatela. Bueno, daukagula. Bai, nik lehen atera da Palantir enpresaren, zera horren manifestu hori, horren argi esan da, nola ez da egongo erreakziorik. Argi eta garbi, ematen du benetan pelikula batetik atera dela edo komiki batetik atera dela hori, ez? Eta orduan, euren buruaren karikatura hori egiten dute, baina serio hartu behar dugu, ze badakigu enpresa horiek azken finean ez dugu aipatu, baina adimen artifizialaren erabilera nagusia, seguruena armagintzan edo egongo da, gerran, besterik gabe, eta kontrolean, segurtasun, esaten dioten segurtasun hori vigilantzia den horretan, horren argi esaten dutenean eta maigainan dena jartzen dizutenean, erreakziorik ez badagoz ez dakinik, hilda gaude. Eta Europan zerbait mugitzen ari dela, esango nuke baiet, zerbaiten mugitzen ari dela. Eta horrezagatik esan dut, hondamendi txiki asko gertatu direla, eta adibidez, zelan ezan egin hasieratik software libre eta irekiaren aldeko apostu ez bakarrik hau hautatuko dugu, ez hau egingo dugu, hau bultzatuko dugu, hemendi sortuko dugu. Hori, zelan ezen egin. Hori netzate hor ja atzera egin behar dugu, egin ez diren gauza asko egin beharko dira, bideak behar hartu edo urratu beharko dira, egin gabe daude. Bai. Beste galderarik? Bestela hemen utziko dugu. Bale, txalo bero bat bientzat. Eskerrik asko.